Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzako humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Isaías profetaren liburu. Egun hartan jaio bat emango die, diren guztien jauna mendio hontan herri guztien. Mendio hontan kenduko du, herri guztien gainean edatuko dagoen estalkia, jende guztiak estaltzen dituen horiala. Betiko ondatuko du eriotza. Txunkatuko ditu jaunak aurtegi guztietako negar markoak, eta gur osotik aldenduko du. Berea herrian bortxaituzuna ala dio jaunak, eta egun hartan esango da, ara gure jarrikoa, hau da gu salbatzaile itxago genuen jauna. Poztu gaitezen eta alaitu, salbatuko gaitu lako. Jauna esana. Guk ondo merezia diagu gure eginetatik. Honek ordea ez dik olako gaitzik egin. Gero esan zuen, Jesus, oroin zaitez nitaz zure erreinura iristean,
eta Jesusen berari, benetan diozut, gaur nerekin izango zera paradisuan. Jaunak esana. Gaurko egunean, hildako guztiak hartzen ditugu gogoan. Eta batzutan, sagenezake, atzoko festa eta gaurkoa ze egia da bi oso lotuta daudela, baina egun ezberdinak dira. Atzokoan, santu guztiak ospatzean, batez ere, zeruan dauden harima guztiak hartu genitu kontutan. Eta gaurkoan, hildako guztiak oroitzen ditugunean, batez ere gure begirada baita ere goian, baino purgatorioan jarria dago. Hain zuzen ere, han oraindik esperoan dauden harimaien alde errebutuz. Oso importantea da, eta hain zuzen ere, karigarezko ekintza bat dugu, errukizko ekintza bat, gure hildakoen alde errebutzea. Hori egitea, benetan maitasuna agertzeko modu bat da. El rezar por nuestros difuntos es una forma de practicar la caridad, es una de las obras de misericordia, en que por un lado los tenemos en cuenta, tanta gente con la que cercanos, muchos, que hemos querido tanto, que hemos convivido tanto y que no están, y nos acordamos de ellos, y eso ya es una cosa importante, una cosa grande, nos llevamos con nosotros en el corazón, no nos olvidamos de ellos. Y por otro lado, además, el cristiano, el creyente, cuando reza por sus almas a Dios, hace una obra de misericordia que tiene un valor grande, o cuando ofrece una misa o algún otro tipo de oración, etc. Hoy es el día en que conmemoramos absolutamente a todos. Normalmente cada uno de nosotros tenemos las personas más cercanas en nuestro corazón y nos acordamos de ellos, pero como Iglesia rezamos por absolutamente todos los difuntos, teniendo en cuenta, puede ser algunos que les recen menos o lo que sea, hoy tenemos en cuenta absolutamente a todos. Igual que ayer, sobre todo con un sentimiento, o tratando de, vamos a decir, desarrollar una virtud teologal, que es la esperanza. Dios quiere que sea algo esencial para nosotros cristianos, la esperanza mientras estamos en este mundo. La esperanza que por un lado es la que nos da fuerzas también siempre para seguir adelante, y la esperanza, por un lado, tenemos en esa misericordia infinita de Dios. A Dios le agrada que nosotros le recemos, le pidamos por nuestros difuntos. Dios escucha con agrado todas esas oraciones y sabemos que las aplica de esa manera para llevar al cielo a todas esas almas. Y por otro lado, esperanza también en la vida eterna. Sabemos que nuestra vida no es para toda la eternidad en esta tierra. La liturgia nos suele decir un ejemplo que es muy bonito, que es como estamos como peregrinos en esta tierra. Los auténticos peregrinos eran aquellos que caminaban hacia Jerusalén, iban a ver el lugar donde Jesús murió y resucitó. Luego, con las dificultades, sobre todo de aquella zona, las dificultades militares, políticas, que desde muy al principio había en toda aquella zona, hubo otros dos lugares que tuvieron mucha fuerza también como peregrinación, más que dos lugares, pero dos que tuvieron una fuerza grandísima, que fueron Roma y Santiago. Estos tres los grandes lugares, digamos, históricos de peregrinación del cristianismo, pero el lugar original era Jerusalén. Y aquellos peregrinos que salían caminando desde sus lugares y tardaban meses en llegar a Jerusalén, y Jerusalén también es como un reflejo, como una imagen del cielo, se suele hablar de la Jerusalén celestial. La Sagrada Escritura, la Biblia, la liturgia nos habla de Jerusalén como el lugar que es, vamos a decir, nos recuerda a esa eternidad, nos recuerda al cielo.
y aquellos peregrinos iban caminando hasta llegar a aquella ciudad de Jerusalén. Un ejemplo, por ejemplo, el mismísimo San Ignacio de Loyola acudió allá como peregrinación y muchísimos lo hacían. Otros, con las dificultades que hemos dicho, también iban a Roma o Santiago. Y nuestra vida es un poco eso, estamos caminando. No sabemos si será muy largo, si no será muy largo, pero no tenemos que olvidar dónde está nuestra meta. Esto no nos tiene que hacer tampoco olvidar de dónde estamos ahora. El mirar al cielo no puede hacernos olvidarnos del suelo, del día a día, de los que tenemos alrededor, de los problemas que hay en nuestra sociedad, sino al revés, el mirar hacia arriba, el mirar hacia el cielo, el tener esa, en teología se llama tensión escatológica, nos tiene que hacer estar más enraizados, más insertados, más preocupados por las cosas de este mundo. Hoxera, Jesus erakutsi ziguna, berak hitz egiten zigun, betiereko bizitzaz. Are gehiago, bere hitzak, San Pedro esan bezala, betiereko bizitzako hitzak ziren. Baina, aldi berean, egunerokotasunean beti murgilduta eta eguneroko arazoak, injustiziak, pertsonak ditugun sufrimenduak, horiek eta gaixotasunak, horiek denak konpontzen, sendatzen, aritzen zen Jesus. Eskatzen diogu gaurko egun honetan, gure bitako guztiak gogoan hartzen ditugun honetan, senti dezagula haien presentzia. Honek bukatuko dut, karredoan aipatzen dugun santuen elkartasuna. Horrek gogorazten digu, gure eta gure hildakoekiko harremana ez dela erabat bukatzen heriotzarekin. Aldatu bai egiten da, baina ez bukatu, ez suntsitu. Eskatzen diogu, Jaungoiko honari konfiantza izugarriaz. Bere ontasuna eta bere errukia ezagutzen baitugu, gure hildako guztiak arditzala bere goiko zeruan, haiek handik gure alde egin dezaten. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, egoera honetan, pandemia egoera honetan, Jaungoikoaren laguntza, pandemia gainditu dadin, dauden sufrimendu guzti hauek gainditzeko aukera izan dezagun, baita ere honek lagundu dezagun solidarioagoak izateko, beste arazoetaz ere denok kezkatzeko. Eska dezaiogun Jaunari, eta gure hildakoen alde, oso bereziki, beteluko hildako guztien alde, Jaunak bere gaitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun Jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Hartu baita zeu,
begietako zerbitzarientzat. Egizu mundu honetan jendearen doaiez argiturik ezagutu zaituztenak poztu daitezela beti zurekin izateaz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin eta ona bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari, egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea, jauna baita guztiz, santu jakoiko alguztiru betieneko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera denen aldegita, gu guztiok betiko ginez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Kanta dezagun aingeruekin, zeru kanta Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak anezatik zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza da zuentzat emango dena. Era berean afalondoan karizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire ogolaren karizareta, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire ogoitari. Hau da sinismenaren misterioa, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu behitasun oska Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere.
santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko algoztikun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, ditur gabe esan dezagun. Gure eta zerua zera, santu izan zure izena, eta beti zure rebenua, egin beti zure baina zerua bezala dukaren emaien guztuko aurrekotako okia, barkatu gure zozaka, guk ere gure zokunei barkatzen ginen ezero, eta ez dute baina atera atera gaitzak zuen jauna, gaitz guztietatik. Emai guztu pakea gure gurutan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbotzailea, noiz etorriko den zail gaudela. Jesu Kristo gure jaukan zure esmada apostoluei pakea guztet dizuet, bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizela, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea ekarri. Kangoikoaren ditotxa, zuk begitzen
Eta bukatzeko erresponsoa hartzeko dugu gure hildako guztien alde. Beti betiko zoriona gure hilei eman jauna. Betiko argi zabalera zure argia argi biltzan. Kyrie eleison, Kristo eleison, Kyrie eleison, gure aita zeru eta zerana, santu izan beti zure izena, etorreni zure errenua, egileni zure gainera zeruan bezala lorrean ere, emaitu egunotako horia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorrei markatzen dietzen zero, eta ez gure taldiaren, baina atera gaitzazu ditzetik. Zure zerbitzari hauek eta Kristoretan atseden hartu duten guztiak argi ditzala jauna betiko argiak. Mundu honetan bizi zirelarik, salbamen misterioan parte hartu baitzuten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin